Hemendako iritsi da behartzen nuen telebista katea. Olasagazti Channel. Eta orain zuekin igeldoti jeitsi berriak, dena hautsi, bekaineko eta pum! Kaixo launak, zemuz zeate. Zagrakazue edukazik egeo. Zemuz zeaten galdetzizue, bekaineko lasai, ume jendiak. Ni umean itxonien edukazio gehiagoen, muturzi ginoi baino. Bezera bat ezemetu gauzak. Zemuz zeate, ume jendia! Aida! Hairi erantzute jetan nahi ez! Ume jeden azkar joi! Dio! Umeetuk! Joseme, lasai! Bekaineko, lasai! No grabes! Ja. Ni Shimaru Usain naiz, ta ja. Bokadillo chorizo pamplona honetan, dinamita kartutxo sartukoet. Eta bekaineko, danautxi eta pun datozenean, pun! Ja. Pun! Ja. Ta zuek, bestela, ja. Ja. Buka aldego? Ja. Ze ikusten dute? Nere begiek? Baina, txoizo bambrana bokailu, Ipu nahi alek handieteko, ze? Baina, zeatik ez de bizitan bozina egarri. Lehar timpano alertuko izkio? Bizitan bozina etzi funtzionatzen da hause bilatu azkeneko momentu ni. Tontu alaiz. Ez ere kontratzen mutua izela. Oain ez dik sinir sinisteko mutua izanik? Bueno, bik izazioek diskutitzen zeintzeken bitartienik bokailu jangot. Ze hostia jarri jo zen bokadillo horre barrun! Petardua! Otxate batzua zati doximai! Petardoko zea guan! Iñanita! Iñagatu egemetrez! Ze hostia, ze me cago en Dios ese... No grabes esto, Bueno, ta oain hitz magiko gesango ditut, ta txapela dontotik konehu bat egot, bale? Bale. Martina Urtzilla! Ez zik, funtzionatzen, Josemai? Bueno, dana batean egin esan zazue, hitz magikok eta orru batekoa, konekoa hemendik. Zuek ebai, Martina Urtzilla! Iep! Ei! Jo! Oina, kautazioak! Josemai, anestesia pixate, mantzioten egin gioteko numait pasai, nau? Jakin, dosisakin! Zeingu du! Afaldu, narko jo, jani, narko jo! Jose! Harri, narko jo! Bai! Sardu hartzak! Pasa!